Euskararik onena da norberarena, eta txarrena berriz egiten ez dena. Bueno, orain Euskara ederrean arituko zaigun laukote bat etorriko da. Aitzin honetara. Alde batetik, Aiako izetako Amon Angeles, Xeme Sebastian eta Biloba Gotzon. Belaunaldiz belaunaldiko erreleboa txanda hartzea irudikatu nahi baitugu. Eta bestetik Ipuzkoak 1000 urte, Ordiziako azokak 513, 500era bidean da, Zapiain familia eta Egoitz Zapiain dugu, haien ordezkari. Zatozte mesedez ona, laurok. Eseri nahi duan leguen, Sebastian. Ez, hemen Amona. Amona zure ondon. Aspaldiko laguna baitu nik. Izetako Amona, zer moduz, Angeles, ondo? Ondo. Bueno. Angeles, zu zestoako arbeako alaba zara? Ez zinen urrutira joan, Ez. Oso gertu dago. Aiako izetara ezkondu zinen zu, baserritik baserrira joan zinen, beraz, ezkondu ondorengo izeta hartan, zuk nolako lanak egiten zenituen? Bueno, baserreko lanak, ite gehien, basarriko lana. Zuk aldekoak egingo zenituen? Bueno, gehien Amonak orduan. Amonak, gehienak. Eta gainerantzean, zu baratzean ere aritzen zinen? Bai, eta danea. Ganaduekin ere bai? Ganaduekin ere bai? Ganaduekin ere bai? Bai, pixka. Edo belarretan eta... Bai, hori bai. Orduan gainera, garia ere egiten zenuten, ala? Nik enun ezautu. Ez, zuk ez zenuen ezautu. Ez. Beno, eta 11 seme alabai izan zen dituzten Manuelek eta biok. Bada zerbait, Bada, hori. Etzen, aseden handirik izaten, Ez, hoxe. Eta denetik egin behar alako kuadrela azteko? Hori ba. Asko gaina. Baina perezarik sekula ez? Ez. Lan egiteko ez, pereza. Lan egiteko perezarik ez. Bueno, ondorengoak ere langileak atera zaizkizu, Bai, oso. Danak. Bueno, ondoan duzu. Bai. Sebastian, semea. Eskolarako eta apenas zaletasun handirik zuen Sebastianek. Sebastian? Ez hoxe. Beste eskola batek. Ez gustatzen? Ez. Urduan eskola 6 urte gehiazik, eta 13 ginutzi. Eta tarten zehoz itxen lana bali mazan, amorratzen itxen gehatzeko. Eskolako batekoik ez. Baina, etxera joan eta lanerako amorratzen? Bai, zehoz bali mazan, irikin inbertzala osea, eta guztua gehatzeko. Beste batzu perriz, eskolatik irten eta... Bai. Oaine baza, pileara, alperri gutean. Fugola eta pilota eta... Oaine pileara. Sagardoa noiztik egiten da izetan? Ni izeta junten itzanetik sagardo itxezan. Zuara joan zinenean, ordurakoia sagardoa tolarea baltzen izetan? Bai, baina ez nozke eskuak inda itxezana. Eta baina zuek zeuentzat behartzen dut. Bai, itxeako bai. Ez saltzeko eta merkaturatzeko eta ez. Etxeako. Etxerako lain. Eta gero oraingo sistema honetan noiz hasi zineten, Sebastian? Hola, ja kopuru handietan eta ekoizten. Kopuru handietan aurrena ireki geldunen eskenun litro pilu egin, claro. Baina gero ja, endala masei bat, hoi bat urte. Kopuru egin. Baina adelantu gara bakik, handu jazio. Horite gore, damen polariak eta gauza egin. Gotzon berriz, Sebastianen semea,
Gotzon, ikere eskolan, Argi ja ez dinon da. Latzo i esatzen. argi jaiz, Gotzon. Euk ez badak ikere. Bai. Gaizki aian naiz, amona. Ez guk, ez guk zara ez gaitu, baina guk haue bizi deuna, osea bizi zuena, guk hoxe bizi izan du ginen. Eskola gute ginen da, txeatortze ginen da, lana guan, normala. Ez zuen lana itea giztik ez, inberreko gauz batzuk itea. Orduan kogo gehiago ginen, gehiago hortan. Eskola guti baina, orduan, bueno, eskola basiko ginen da, eta lanean. Noiz bururatu zitzaizuen sagardotegia jartzea? Bueno, Hor, Bai. Manuel zirikatu zuen gizonen bategala. bai, Ergobiako tximela edo zein izan zen bai, gura zirikatu bai, zuen. Bai, esangoit. Eta, hola dudetan egon ginen, baina, bueno, Esangoit. hasi ginen, eta aurra esakin ginen. Eta damurik ez duzue. Ez. Gero gu jubiletu ginen, eta abeke hasita zaben, dolatu, eta horrekin zesanik ez, gozanekin. Bonde gehiago. Sebastian, Bai, zuentzat erabateko aldaketa, sagardotegia jarri izan dutenean. bai. Ba, izan duan, gure aitak hor ergobi alden da amista edan du jazin, irikin da bar da, horko tipo bat esan txalian etzan da etximela horrek, zaharrote jagarri berrezue, Bazarri bizita erabaki erresa ezuan, gure aitantzako. Etzan. Baina, bueno, hoi izaten naiziela beti, pentsatu zin, jartzia, eta, bueno, oain dan gauza hori ezuan, baina, hasi joan da, bueno, Piskara. jendiak eantzuten hasi joan da, bueno, aliatu gehan tokira. Bai, Bueno, orain eraskinak etare badituzue, Bai. baina teiatura ikusi egin behar dik, 550 metro kuadro teilatu. bai. Ni lehengoan harrituta geratu naiz, han izetan asko biltzen garago, Eliza baino gehiago, baina han gora joan gabean nintzen, eta harrituta geratu nintzen ura ikusi nuenean. Eta esan nion Sebastiani, hemen frontoiare hilitek, eta bazeok! Eta antxe daukate, bai? Izerdi ederra ateratzeko modukoa. Bai. Eta Gotzone perriz gauza harrigarri bat kontatu zidan, gaur egungo umek bintzat inola ulertuko ez eluketena, ez da zeuen semeek ere, Gotzonek lehenbiziko jaun hartzea egin zuen, esera joan, jaun hartzeko trajea erantzi eta parrilan laguntzera. Jaun hartzea egin zuen egunean, Gotzon. Bai, eta guetzako ezuan rarua. Aitxe laguntzea. Gu azkenen horti bizi ginen, bai, txakin hortitzak gaula etorri ja, no? Orduan, gauza normala, guan, egun ahondit ja, guan, gure etxean orduan, eta... 300 bazkari igual. Bai, orduan komune joare, guan baino gehiago guan. Da, egun ahondit ja, eta gu geho celebratuko ginulakon, baino, normaltza bezala. Bizi ginalako, ba, inguru hortan, da gure lana zalako, bueno, Eta gure... gero ospatzek edun, Zuek ere ospatuko zen duten, ala? Ez ginen gehatzen. Beste denak bidali eta gero. Ez da, bi... Ospatzek edun. Baina izan dekena, guain esan ezko esan, nola ba. Igual gurire arraruen gozei guain, hori itia. O ez ginekin nahiko, baina ez, gaizki pasa ginulako, hola zalako. Gotzon, hiri hau gustatu egiten zaik edo hause egokitu? Bilak. Nio gustatu ere, bai. Bai, hombre, azkenen Hoi suerte handia duk, hainbeste urte, eta bai. Gustatu eta balio. eta balikio. Hori da, bestia. Ez ama zarelako baino, ez amona zarelako baino Balio. balio. Baina bai, bada Gotzonen beharra etxe horretan, Bai, Ja. bai. Gero, eiz gainera, maiorazkua, Bai, bueno. Gotzon, Hiruan eta nahi beti etxe hori, baina bai. zerbait behar denean, lehenbiziko hitza Gotzon entzuten duken. Aurruna bai. Ez zerrein bezpet, aurruna ari abiso. Jo. Baina, bueno, hiruan nahi gitxeak esan da bezala, bertan da. Bueno, guztua, hoi bizi izan dio, txiki-txikitatik. Bueno, guriek eta gustatu zaigu. Sebastian, 2005 arte, sagardotegia zuena, astigarrako edo hernaniko edo zeinekin parekatzeko modukoa. Gero, zalantzan egon zineten, lehenari eutxi
aldaketaren bat egin, eta aldaketa handi xamarra egin zen duten. Bai, claro, aldaketa hori izan dek, klientiak erakutsi hulako. Zaharrote egin zagik genuen, baina ikuste genuen, horrea tortzen zen, zautzen duen jendia kanpotarrat horrek, azkenen ez zula disfrutatzen zaharroteko menuak emagarrik. Hase genuen pixkana, kroketa gartzen, txipiroia gartzen, arraia gartzen, da ja azkenen nik uste zaharrote jeiteiu itxen, baina zaharrote ja baino gehiago dela, restaurante bat. Eta aldaketarekin, damurik ez duzue? Ez. Jende asko ibiltzen duzue eta gustura zaudete. Bai. Egoitz Zapien, 500 urte, ia 500 urte, sagardote gintzen zuen familiak. Ia, bai. Han Joanes bat edo agertzen du, Bai. noizpaiteko idatzietan eta... Bai, idatzi bazan, 1549 urtean, Juanes de Zapien delako batek gu gaur egunean gauden auzoan, daun baserrian, gu gauden baserrian, sagardua saltzezula, leheno diputatu nagusiak esan duen bezala, hemengo azoketan, leideekin itzen duzun bezala, sagardua saltzeko Urumea ibaian, eta Zubietako batean, alto eman zioten kontrolatzen zutenek, eta, itxuraz beste denak untatuta eukiko zituen, baina hua ez. Eta denuntzia bada, non Donostia sagardua saltzezun, Donostiko impostuak patu gabe. Gaur egunean patze dugu, bestela nitzan hemen egongo. Bueno, 500 urteko bilakaeran, orain zergak ordaintzen dituzte. Evoluzio hortan ez, hori behintzat indegu, hobitu dugu. Eta orduan, eta gero hor gaude ez, gotzonek esan duen bezala, bizkanaka guk ze ikasi dugun hori, aldaketa honetan, nire lehengusu Jon eta ni gaude ez, 3. osobak ez daka seme alabarik, eta hoen biok gaude gidaritzan, nik esan dezagun oso labur bilduz jendeak etxea ezagutzeko, nik produzio naiz, bihotza esango nuke, eta berak eramaten ditu salmentako eta enpresariko burua ez, eta oso ondo gaude ematen, oso gustora gaude, eta etorkizun oparo baten bila gabiltz lanean egunerokoan. Bueno, gaur egun ere, ia 500 urteren buruan ere, sagardoak segitzen dik, zuen ekoizpenaren zatirik handiena izaten, eta uraduk nagusi, zuek sagardo gileak zarete, baina beti bilaketan dabilen arrazaduk zuena. Aspaldi hasi zineten sagardoz izeneko likorearekin, orain berriz izotzezko sagardoa egiten duzue, besteak beste, zer da, izotzezko sagardoa? Jendeak oso errez ulertuko duen edari bada. Azken finean, jardezagun denok etxean dakagu ozgailuan aurreko asteratikan sobrautako lentejak edo garbantzoak ez. Lenteja edo garbantzoi sartu ozgailuan eta jatera hasi behar dugunean aurreko gunean deskongelatzen dugunean, aurreneko deskongelatzen dena ura da ez. Esan ezagun janari horrek daukan ura. Guk egiten duguna da, sagartzukoarekin, sagartzuko horrek daukan ur hori aurrena kongelatzen dugu, deskongelatzen dugu, eta deskongelatzen denean sagartzuko horrek daukan ur porzentajea urtu egiten da. Berriz ja sagardoa zukua ateratzen hasten denean, berriz izozten dugu. Da horrela 3-4 egiten dugu uztaren arabera, eta egiten dena da, laburbilduz egiten dena da, hasieran genuen zuku edo zizar hori konzentratu 3-4 bider, horrekin lortzen duguna ur gutxiago, azukre kantitate gehiago, eta gero hori irakinda, geratzen da edari alkondun bat 10 gradukoa eta gozoa. 110-120 gramo gozo duna, eta azken finean hori da bere garaian Kanada iparraldean baserritarrei pasatzen zaien Sagastian ezin nintzen zuten sagarra bildu, han geratu zen, eta norbaiteri otu zitzaion martxoan izotza jontzenean sagar horrekin sagardoa egitea, eta ateratzen sagardo oso berezi bat, eta hortikan hasi izan bilakaera, eta ipar hemisferioan egiten duten edari bada, nun guk ipar hemisferioko hotzik ez dakagun, eta hori medio artifizialez egin behar dugun, kasu honetan kamara frigorifikoa handiekin.
Kanada aipatu duzu, Bai. zuentzat merkatu ere bada, gaur egun Kanada. Ba, merkatuan. Nora saltzen du Zapiainek? Lurralde askotara, azken finean, mendo de Eusko Jaurlaritzako jendeak, Japoniarekin harreman oso estu daukagu, goi mailako edariak gustatzen zaizki eta izotzezkoa azken finean edari estable bada, edari balore erantziko edari bada, bertako sagardoak ere bat dituzte, gero Ipar Europan asko, Hego Amerikan, eta Kanadan adibidez, izotzezko sagardoaren kasuan, Kanadan dago esan dezagun Kanada eta Ipar Europan daude esan dezagun edale gehien, eta han desente saltzen dugu bai. Bueno, izetak ez dakinik, hainbeste diversifikatua duen bere merkatua, baina oraintxe dela pare bat urte, mezu bat bidali nion, Gotzoni, esanez, Los Angeles erdian, Basque Restaurant ikusi diat, sartu nauk eta, ara, saider, da, izetako sagardoa edaten nahi nauk. Gozon? Mundu atxikile, Nundi mono da zenua? barkun. Lehen esan du bezala. Gainera, orain, egoitz sari bat ere irabazi berri duzu, aste honetan, ez da? Eman dizuete beste nazioarteko sari bat. Hemen nazioarteko mailako txapelketa bat egin zen, eta sortea dauki dugu saritua izaten, eta azken finean sariak ondo daude, baina nik beti esatetena, garrantzitsua da sari horietan irabazi edo irabazi aurrean egotea eta daztatzaile horiek behintzat zu nahi duzun feedback hori eukitzea, orain dela 15 egun, 20 egun duzan diputazioko txapelketa, Eiderrekin egon ginena eta Xabierrekin egon ginena, eta Gotzonek eta irabazi zuten, eta jendeak esaten zuen, azkeneko urtetan gure gurasoak eta etzien apuntatzen txapelketa horietara. Eta guk hartu genuen etxeko gitaritza esan genuen, egitean egia lanketa bat, uste dugula balio erantzi eman dezakela produktuari, eta zeratik ez geha aurkezten ez, eta gaztei ez esateatik, seguro nahorreatik, ez borondatez, utzi ziguten apuntatzen, eta azkeneko txapelketan nahiko sari bat genituen, eta gustora ginen, eta Gotzonek eta irabazi zutenean gu bigarren geratu ginen, eta gero etorri zitzetan periodista bat, eta esan zian, ke pena, no? Eta esan, oso pozio nago, azken finean, irabazi dezen duzunean, bigarren geratzea, batzuk galtzaile bezala hartzen dute, baina niretzako garaipen bada, nun ematen dian gogoa, urrengo urtean beraien bigarren geratu, eta ni aurrena geratzeko, ez? Ona. Egoitz, 10 segunduan, Bai. 500 urte, ia 500 urte, Bosteun urte denutze hortatik. Gizon horrek sagardoa saltzeko Donostian, askoze gehiagotan nahiko ginean lanean. Zapia indarrok izango alduzu, segidarik? Ze tankera ematen diozue? Gero datozenei. Nik Gotzonek esan dunan parrian ikusputuan seme zaharrenarekin adibidez hori daukat, ez? Berak bi bizio ditu. Eta da txirrendularitza eta sagardo gintza. Eta hori ez ni sartu dakite. Berak bizi izan duelako eta berak gustoko duelako, zer nola ikusten dugun guk etorkizunan, nola egiten dugun lana, eta, anaizarrena bidetik bali atzeko beste biak ere, nik uste etorriko dira. Angeles, izetatarrak asko zarete, segidarik izango aldu, zuen negozio modu horrek edo? Ez dakita, hori Gotzonak esan marako. Bueno, Sebastiani beste galdera bat egin Horretan azka. Sebastian, hiriek izango alduta segidarik zuenean? Ez. Ez? Ez hori garbi hori dakatela. Atxere aspertu zamarraziok, hiri pare bakarra zakau, eta hoi ja datorren urtean ateatzekok. Eta hoi bukatzeian neonek eutxingo, eta malaike, baino horrezti dino horreko izten nik harakuteanik. Gozon, alduzu segidarik? Galdera zailak. Ikasten aditu momentun, basakilek horti bizi gara, horti segiko je, etzakillat. Bakoitzak aldan, behe gustatzen zeuna imerkoik, urte piletan lana imerkoik, gustatzen mazatek gu lagundu guzio. Baina beste gazua gustatzen mazatek, guekin bukatu goire. Pedro Mari Otañok kantatu zuen Txabola ondoko onbuaz, zure itzala nahi dut ikusi ez dizut eskatzen frutik, ni hemen bizi naizen artean arren egon zaitez zutik. Eta nik ere gauza bera esango dizuet. Gu bizi garen artean eutsi gozu da. Ibaleaiz. Angeles Elustondo.
Sebastian eta Gotzon irureta gehiena eta egoiztapian. Eskerrik asko! Bueno, amona, dimutxe. Mil esker. Erki haituzea.